Arratsaldeon, Ane Jaka naiz, dermatologian espezialista eta Bartzelonan egiten dut lan. Bartzelonan pandemiaren egoerak gogor eragin digu eta horregatik nire ospitalean inguruko hainbat eraikin egokitu dituzte paziente hauek zaintzeko. Nire kasuan, koronavirus pazienteekin egokitutako hotel batean nago eta ikusten duzuenez, behintzat epiak eta materiala egokia daukagu oraingoz eta egoera pixkanaka badirudi lasaitzera doala. Naiz eta hau oraindik ezin dugu guztiz ziurtatu. Beraz, animatu konfinamenduarekin, lan ederra egiten ari zarete, mila esker eta animo guzti hori.